Baina kankamutar arte nau. Hori neuran derinuk esaten dago. Kankamutakus hemen. Hemen dakuz kankamu. Kankamutar arte egoten zara, biharrak azauzenin gorarte, da esunen emoten abasto, kankamutar arte. Kokotera arte goti gauzekaz. Kankamutar arte nahuela, seguk aitzik. Oso niko ja kansata. Persona bateri ja aguantaten. Bakizu. Arrotzotar arte, esatilez. Nonok dakotzuniko kankamutar arte, bai zinin zabiltzezia. Trainen kankamue. Ba, Traine alaten dan kankamue. Ia, zelan esplikeko dut. Lako, borobil batzuta, are gazitzen daui bat, zaku kankamukaz, zaku forma. Baina batziko. bai, ezakeri geurie da, ja, kankamutan haun arten dago, bai. Persona bat hauen zeuri petarda dimoten, molestaten zeuri, eta ia zauz barrementateko. Ondo ezota bizitzigaz. Zoratute goti, adibidez. Txarto. No? Edo ez. Ez da hori. Ez da hitz. Ez da hori. Ondu ezota edo ondo ezota? Onduzota, jodite zauzenie. Triste zauzeniko eta gorputze plof. Tako zunik. Kantzata, Depresioen, hablan. Hor behien. Gogorik zerritzeko ez dako zunien, adibidez. Zer? Ez da torrela. Depre dagoela.